Abrezketako Doneperi ermita hau induzkatzea erabaki dugu, Arrigorriagakoak garelako eta betidanik ona etorri garelako hau ikustera, eta Teresak hau eskaini zigunean guri, ba, ideia ona izango zela pentsatu genuen. Induzketa honetan lan egitea, ba, esperientzia asko ekarri digu. Gero ere, ba, herriko kultura eta ondarea jakitea, ba, oso ona da guztiontzat, eta gainera, ba, klaseko teoria, ba, praktikara eraman dugu. Erdiaroko nekropoli bat aurkitu dugu, hilobi bat beste baten gainean solapatuta, gero behi hortz bat ere, zenbait material desberdin, adibidez metalak eta zeramika ezberdinak, eta zenbait zutoin zulo ere aurkitu ditugu.